Kaixo guztioi, egia esango de posetxoratzen ze bi urte zuen irribarreak ikusi gabe, denbora asko izan da, luze egin zaigu, eta zuek ikusteko irrikitan gaude berriro, ez da, Olentzero? Hala da, hala da, basotik heldu gara, opariz beteta, ikatz eta egurrez beteta, eta zuen begi handioiek ikusi nahi ditugu, gu ere irrikan gaude, kitzikan gaude, eta gero arratsaldeko zazpiretan egongo den Andra Mari Zurien parantzako hori ere erraldoia izango da, inoiz ez du horrekin, eta ordurik gaude. Eta prestatu zaitezte, ze bi urtere altxoan izan gabe, gure gaurko besarkadak izango dira munduko beroenak eta estuenak. Nola portatu dira aurrak? Bueno, hori norberak daki ondo ibili den, ez den haino ondo ibili, eta hor dago ikasketa, orduan gure gomendioa da, norberak bere buruarekin osnarketa hori egin dezala, gu badaki guzeinek daukan bihotz garbia, eta etxe guztitara helduko gara bakoitzari merezi duen hori ematera. Bueno, los mayores, ¿cómo nos hemos portado este año? Ba, ari beretik dator kontua, norberak daki, bihotza garbi duen edo ez, eta espaldin badoka, ba, lana egin behar dugu, gure buruan bakea sentide dezagun. Hori da kontua. Zer eskatu dizuete gutunetan? Ba begira, asko ari gara hitz egiten ikusten dugu teknologia kontuak daudela orain oso modan, eta guk galdetzen diogu gure buruari, makinatxo hoiekin bazarete gai pizteko eguzkia edo itzaltzeko ilargia edo zuhaitzen adarrak mugitzeko, guk uste dugu ezetz. Orduan erantzuna baldin bada ezetz, gomendio hemendik, sartu hoiek kasoian pizkat, aldendu pantailetatik eta joan basoetara, mendira, egon naske, arnastu, egon gara denbora luzetxean, joan gaitezen hortik lagunekin, maite dugun jendearekin, hori da gure gomendioa pizkat, ez da? Hala da, hala da, maite dugun jendearekin, naturara joan, amalurrarekin batekin, eta gozatu, une bakoitza, une oro hemen eta orain, gozatu. Bueno, algunos chiquis se preguntan, ¿cómo consiguen Olentzero y Mari Domingi llegar en una misma noche a todas las casas? ¿Cómo lo hacéis? Ba, bueno, Euskal Herrian beti auzolana izan da gure oinarria, eta dauzkagu laguntzaile pilo bat, hasita Galtzagorritatik direla gure lagun onenak, gero etxe bakoitzan beti daukagu laguntxoren bat, eta guztion artean egiten dugu lana. Sare handi bat gara, eta elkarlanean lana beti egiten da polit. Bai, gaur gainera, gaurko kablagatan argi ikusiko da, 400 laguntzaile baino gehiago edukiko ditu Galtzagorriak tarteko musikariak ere, esan du, lan sare handia daukagu, eta gure auzolan hori Euskal Herriko ardatz izan dena mendetan, oraindik ere badaramagu. Bueno, ¿qué os gusta que os dejen en casa para reponer fuerzas? Ba, bitu, nik gazte egiten dut. Orduan niri usten bai azube, gazta pizka tirasa garrarekin, horrekin pozik. Eta zuri? Bai, kastaina batzu, gazta, ardo, baso erdi bat, eta hogi pizkat. Horrekin, ederki gabiltza. Ah, eta naporentzako, hori, ez da gini, fruta pizkat, sagarrak, edo azenarioa, bai, asko atxein ditu, bai. Bueno, eta bukatzeko un mensaje guztiontzat. Oso ondo ibil zaiteztela, egon zaitezte maite duzuen hoiekin, gogoratu gure artean ez dauden hoiek ere, eta ez dauden hoiek gogoan izanik, ba, ezkertu dezagun ondoan dauzkagun hoiek, eta maitatu dezagun elkar asko. Hori da. Afariontara jende asko faltatuko da, batzuk ez daudelako, ez daudzu lanean daudelako, ba, jendeak gauza asko ditu egiteko, da hoietaz oroit. Baina hurbil ditugunak maite ditugula lotxarik gabe esan behin eta berriro. Eta eskeskatu, ze betiko lez ekarriko dizuegu beroa, egurra, ikatza, argia, ze badakizuen egurua izan berri dugu, neguko solstizioa, hemendik aurrera egunak luzatzen joango dira, eta badakigu horten bereziki oso opari ona dela, ze fakturak, badatoz potoloak, orduan argia eta beroa horten opari derra izango da, eta ez da faltako horten ez da ere.